Gaurkuen zueatik ite deu topa. Lan berri bat lortu, lan aldaketa bila edo formatzeko ahalegina egiten ari zeaten danoatik. Gure txokuk bisitatzea etortze izenak, eskuzabalik hartze jouzten danoatik. Eskualdeko industrien lehiakortasune bultzatzeko lanien aizeaten enpresatik. Herriko kaliei bizipoza emate xozten komertzixo eta negozio berrixek irikitzen aizeatenoatik. Eskualde hobe bat garauko dezuten Gaztiatik. Ta nola ez, hau dana posible iten landaldiatik. Zue gabe hau ez litzakelako posible izango. Arlo danan baturi edalako iraurgi berritzen. Topa danoatik, eskualde hobe bat lortzeko laniz egiuko deulako.